nik guztiz kontrako bidea egina daukat, baserritik hirira baino, hiritik herrira. Kaletaro guztiok herriren bat eduki behar dugu, eta nik ere badakat herririk, nire herria Lezama izan da. Gure izeko 50 urteotan ibili zen hemen maestra, gerra aurretik eta erretiratu izan arte, señorita doña Asunción. Eta hau zan gure ingurua, Pedro Marik esan dugu goiko barriokoak euseraz parra-parra biltzen zirela, baina alderdi honetakoak erderaz ibiltzen gure beti. Hemen hau zen gabitzen eskola, Dionisio, Don Eduardo, Fidelita, doña Asunción bestetan. Eta nire lagunak, Bitortxu, Don Eduardo Semilla Enriquito, Iñaki, eta baina gure artean erderaz beti. Ni konturatzen nintzen hala ere, etxian, herriko lagunak euskaraz ibiltzen zirela eta, ikusten dut ordua eta Pedro Marin orduaren arabera totalde ezerak kanpo nago, Ni helduko naiz txirrinduleri, azkenengo txirrinduleri moduen. Eta, hala ere konturatu nintzen euskaraz, etxean euskaraz egiten zutela eta egun baten esan nire lagunei, euskara ikasi behar dut eta, zara, baizera. Eta esauztien, hori oso batza da, esaterako, esan, ¿cómo pronuncias Arantza? Ni belarri honek izan eta Arantza, ostra, orduan, honek ikasi dezake, eta horrela hasi nintzen, zori txarrez nik Mikel ezagutzen nuen, baina enuen maisu euki, joan nintzen orduko abade gaztearen gana, Don Jose Manuel, Don Juan Manuel, edo ez da izan. Don Jose Manuel, Bitorraza, edo esan. Bizkarbuena, Olivares, hori uste bigarren apellido Olivares. Bai, arratiarra, Don Pedro Artabe eta Don Pedro León, eta baziren garai hartan, zegoen gure alkate famosua, zera, Marziano Txorza. Eta, nik horrek liburuak presentatu dituztenan, horrek liburuak ezagutzen ditut, badago bat ezagutzen ez dudana, lehenengoa egin zuen aztakit itzulpena edo berez egindakoa, Elizako liburu bat, eta gogoratzen dut Marzianok esan dako argona esan hau, zer esan gure edo esan zuen, euskera hori oso nazionalista da, euskera garbizalea edo izango zen, gero konturatu nintzen urtetara, zer izango zen. Así que Doña Asuncionen loba hasi zen euskera ikasten, eta Lezamako jendia izutorik ikaratuta da. Haitzu, hori natxito hasita eta euskera ikasten da. Eta egun baten Mikel, horren gauza famosua ikusita, plantatu zen Don Jose Manuel klasetan, eta alaxe hasi zen gure harreman profesionala zen duen dut, ez da? Pasatu zizkidan letra batzu, eta ez hori bakarrik, goruan ni hasian nintzen 77-78an nire nobiarekin harremanetan, eta nik banituen pare bat amodiozko kantu polita ginen, eta eraz jakina, eta joan ginen Mikele gana deriora, eta arek euskerazko berzinoak egiten maite, eta horrela, beste bat nantzan. Zuri neure maitea dedikatzen dautzun negarra. Horako kantu totala. Baina, jendeak pentsatzen badu ere, guk enik, honek euskorri izan du, euskorri euskoz gerogokoa. Ez ni bakarrik hasi nintzen eta. Mikelekin beste kantu bat egina daukatuna zen. Zergatik zarazu mitozale baldresa, aldrebesa. Baina egia esan, famatuena edo jende guztia dakilena eta guztion artean kantako duguna kaso, ez da? Da, aita zemea, venga. A ber, jako, denon ertean, zelako berazina ateratzen. Venga, biba egin. Aita zemea tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semean tabernan daude, ama alaba jokoa. Berriz ikusi beharko dugu, behi gizena auzoan, berriro
ez da faltako trapuza harrikakoa. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Eta lapurrek ostu dute gugeldu gana etxean. Eta gu gaude erdi biluzik beti inoren menpean. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Hondamendia gertatu zaigu geure etxean horrela. Guztiok bizi nahi dugu baina nola biziko bestela. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Geurea dugu erru guztia, geurea dugu osoa. Ez inorikoa errua bota, Euskal Herria biltzea. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alaba jokoan. Baina gaztea naiz eta daukat etorkizuna eskuan. Ez zaigu hilgo Euskal Herria, ni bizi naizen artean. Aita semea tabernan daude, ama